Ongi etorri K-Vitamina espaziora. Podcast bat non Eibarko tokiko merkataritza ikusarazi nahi dugu. K-Vitamina Eibarrek behar duen vitamina, komertzioarena noski. Gaur Aizpea dugu gurekin, Sosola Baserritik etorri da. Kaixo, Aizpea? Kaixo, bai. Bueno, lehenengo galderakin hasiko gara. Zein da Sosola Baserriaren historia eta nola hasi zinen ogia egiten? Bueno, Sosola baserria, Eibarko beste baserri asko bezala, baserri txiki bat, bertako eta garaiko produktuekin aritze zian. Nire senarraren aititxa eta mama biltzen zian garai hartan, behi batzu zituzten, esnea saldu, barazkiak, fruta, garaiko produktuekin. 84an, orain nire senarra danak, erabaki zuen ekologikoan sartzea, ekologikoko zeilua lortu eta bere produktuak ekologikoan saltzen hastea. Eta ni 2000 urtean edo etorri nintzen Eibarrera, eta erabaki genuen baserrian bizitzen jarri, baina baserritik bizitzea. Eta hor hasi ginen pixkat diversifikatzen. Senarrak ardiak eta gazta egiten hasi zen, eta ni ogiarekin hasi nintzen. Eta ogiarekin hasi nintzen, garai hartan baserria gehientsunetan labea egoten zen, eta orduan tradizio hori bazegoen ogia baserrian egiteko. Eta senarrak mantendu zuen, eta gero ni pixkate sartu nintzen, formatu nintzen, eta horrekin jarraitu dut. Oso ondo. Eta zer daukazuen, kasu honetan zuen ogiak ohiko kindegietako ogiak ez duena? Zein urratz mantentzen dituzue hori artisauen inguruan? Bai. Bueno, ekologikoan aritzeaz gain, ekologikoan aritzeak esan nahi du Europar araudiak, badago Europar araudi bat ekologikoa betetzeko edo araudi hori bete behar duzu, baina horretaz gain, araudi hori bermatuta dago hemen ENEK izeneko kontseilu, nekazaritza ekologikoaren kontseilua, eta urtero etortzen dira inspekzio bat egitera, eta arau horiek betetzen dituzun ikustera. Hori urtero bete behar da. Baina horretaz gain, pixkatea aipatu nahiko nuke agroekologia kontzeptua. Eta da, ez bakarrik arautegi ekologikoa, baizik eta pixkat sozialagoa, hau da, baserri txikien neurriko produzioa izatea. Hau da, horregatik gure produzioa guk ez dugu, astean ez dugu egunero ogia egiten. Egiten dugu, astean bitan saltzen dugu, baina prozesua askoz luzeagoa dalako. Kontua da, harreman zuzenak garantizatu nahi ditugu eta nolabait gure nagusia harreman zuzenak izatea da. Bai kontsumitzailearekin, baina baita guretzako ekoizleak diren garia ekoizten duten baserritarrekin. Orduan, erosten dugu garia zuzenean, urtero egiten ditugu gari froga batzuk, erosten diegu Nafarroko eta Arabako nekazariei, errota daukagu etxean, beraz etxean ehotzen dugu ogia, eta ogia ez irina ehotzen dugu, eta egiten dugun irina, guk egin dezakegu zaila, ez da 100% integrala, zailaren parte bat, zail lodiena animaliak jaten dute, baina gainontzeko guztia aprobetxatzen dugu ogia egiteko. Gero beste ezaugarri nire ustez garrantzitsua da, orantza edo orea makin soilik egiten degula ogia, eta horrek egiten duna da fermentazio askoz ere konpletoagoa. Ogiak fermentazio alkoholikoaz gain, ohiko ogiak bezala, fermentazio laktiko bat ere ematen da, eta horrek ematen dio azidotasun puntu 8 bat, neurri batean, eta hori digestiboagoa da. Gure urdailak ingurune azido batean egiten du lan. Orduan, aurrez nolabaite predigestio bat daka ogi horrek. Eta, egurrez berotutako labean egiten da ogia, eta, nik uste nahiko ezaugarri, artisau ezaugarri horiek betetzen ditugula.
Bai, guztiz gainera. Zein dira gaur egun tokiko merkataritzak eta bereziki zuen moduko ekoizleek aurre egin behar dituzten erronka nagusiak? Zure ustez? Edo ikusten dituzunak? Nire ustez, merkataritza txikiak eta gure kasuan mintzat oso garbi daukagu, komunitate bat osatzea dela gure indargunea. Hau da, guk gure bezeroak, edo bai bezero eta bai guk behar ditugun gure ekoizleak izan daitezkenak, beraien bitartez, hartu eman hori zuzena dan bitartean, informatu eta formatu, alkar, informatu eta formatu, publizidaderi gabe. Osea, azkenean gaur egun publizidade asko dago. Eta publizidade hori azkenean sortzen duna da desinformatzailea da. Gure kasuan nahi duguna da hartu eman horretan benetako tratu hori egotea. Eta nik uste komunitate horrek bermatzen dizula azkenean fideltasun bat. Bai. Hori da. Orduan, hori da alde batetik, erronka hori da, komunitate hori indartzea. Beste aldetik, gure kasuan baserri txiki bat gara. Eta iruditzen zait, baserritarron prestigioa ere gure gizartean handitu beharra dagoela. Bai, ikusarazi eta baserritarrok azkenean badaukagu egunerokotasunean, igual kalean ikuste ez diran beste hainbat gauzei buruzko informazio bat. Eta hori transmititzea nik uste aberatsa dela danontzako. Eta orduan prestigio hori handitzea komeni da, eta beste aldetik erreleboa. Prestigio hori handitzen den inean, jende gaztea animatuko da instalatzea eta baserriak bizirik irautea. Eta baserria bizirik irautea da, baserri inguru bizi batek eskainiko du herrian, bai paisajeaz aparte, elikagai osasuntsuak, eta administrazioari ere hainbat lan, arrisku lan aurrez kendu aldi. Baserri ingurune garbi batek zute gutxiago eragingo du. Bai, ingurumenean bai onura pilo bat. Onurak, hori da. Orduan, nik uste erronka horiek jarriko nituzke. Oso ondo esplikatu dituzu gainera. Eta, pixkate azkenengo galdera eta elkarrizketari amaiera bat emoteko, nolakoa da inguruko jendearekin duzuen harremana eta zein paper jokatzen du komunitateak zuen proiektua bizirik mantentzeko? Pixkate aipatu dugu, baina borobiltzeko edo azkenik aipatzeko? Bai, ezinbestekoa da, komunitatea indartzea ezinbestekoa da. Eta hori konturatzen naiz, egunerokotasunean, guk saltzen dugu denda txikien bitartez, dendari txikiekin zuzeneko harreman hori importantea da, beraiek gero transmititu ahal izateko gure beste bezeroei, beraien bezeroei. Merkatu plaza zuzeneko harremana niretzako aukera oso polita da, harreman zuzen hori lantzeko, eta gero kontsumo taldea, talde bat osatu dugu, hemen Eibarren bertan ere basagunea dago, kontsumo talde horretan azkenean hori bultzatzen da. Ez da dila bakarri salmentagune bat izan, baizik eta pixkat formatu edo informatzeko aukera bat. Bai bezeroak bere dudak eta planteatuz, bai tailerrak eta sortuz, antolatuz, eta batzarren bitartez, edo bakoitzak jarri ditzala mahai gainean bere dudak edo bere proposamenak edo tailerrak egiten dituzue? Antolatzen gabiltza eta datorren 2026-erako aurre ikusten ditugu baita, tailer gehiago, bai. Bukatu baino lehen, zuek zaudete Merkatu plazan, Errebalen eta dendetan be bai, ezta? Pixkate... Hori da. Hori da. Hori da, bai. Hainbat puntutan, eta hemen Merkatu plazan zenbat postu normalian jartzen zarete? Merkatu plazan,
esango nuke 12 bat postu edo guztira, baina ez egunero. Bai, ezagutzen dut. Bai, egun konkretu batzutan postu gehiago daude, beste batzutan, baina badira 4 postu egunero. Bai, egunero daudenak. Domekak kenduta, egunero daudenak, hortxe. Eta, bere meritua dakate. Bai, guztiz. Aizpea, mila esker, gurekin partekatzeagatik, super ondo gonda, dena esan dozuna, oso interesgarria, niretzat, eta uste dute publikoarentzat ikusten duenean. Eta, gu hemendikan nahi dugu hori, tokiko merkataritza bultzatu, eta hemen eduki dugu elkarrizketa bat, pixkat beste arlo bate, egin dugu pixka bate kaleko komertzioa, baina hau da beste arlo desberdin bat, niretzat, nik adibidez ez dudana hainbeste ezagutzen, eta niretzat oso interesgarri izan da, mila esker. Hau izan da guztia, urrengo astean, ez dakit noiz, edukiko dugu beste pertsona bat hemen eserita, bere komertzioa, bere proiektua esplikatzen, eta mila esker, eskerrik asko, agur.